Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Kantabrian gara, Castro Urdialezen, CaixaBank banderaren 10. edizioa jokatuko da. Eta gogora dezagun nola dugun sailkapena atzo Ondarroan jokatutako estropadaren ostean. Lidertzan, bakarrik eta arrentarekin 128 punturen jabe, Urdaibai. Bermeotarren atzetik 124rekin bigarren Hondarribia, 3. Donostiarra, 4. Orillo. Gero Getaria eta Kaiku Zierbena Kabo Ondarroa, Lekitxarra 10. 11. Santurtzi, 12. Ares. Patroien zelkapenean liderra, Etxegoien da Oriotarren patroia 109rekin, 82rekin bigarren tokian dauna, Seizagirre 3. Iñaki Goikotxea Xagua Lekitxarren patroia. Lehen kaletik, lehen txanda honetan Getaria, bigarrenetik Zierbena, 3. Lekitxarra, 4. Kaiku, eta Getariaren artean gaur entenatzailea bera barruan da, Ibon. Arraga jauna. Hori da, atzo atxeden hartu zuen, eta beste aldaketa Josu San Sebastian, 5. tosta estriborrean, eta Aritz Miralles ere, bai, beraz, Gomez 5. tostara ekarri du, eta mantendu du Rezola eta Etxabe traineruaren prankaldean. Bueno, Zierbenari dagokionez, Elortegik aldaketa sortatxoa, eta besteak beste, Borja Gomez patroin lanetan, berriz ere, Palazduelo Sanketik ondo errekuperatuta. Hori da, aldaketa hankeko dagokionez, Marcos González gaur estriborrean, Efren Sánchez ere sartu du eta Fran Montes ere bai, Ismael Montes horretik estriborrera, eta Salva Norentzat, atxeden, Leandrorentzat, eta Ibon Maiz sartu da. Bueno, eta osertz aldaik ikusirik egoera zein den, esperientzin duen jendea sartu du, eta Aginaganketik entrenatzailearen aldamenean tosta berea. Ikutu bat, baina ez dio eman traineruari, batez bi, Kepa Aginaganketik, eta Kepa Ekiagoitiz barka zeran, horrez bat. 4. kaletik Kaiku, hemen, Bilbao gaztea hor barruan da, eta mugimentuak beste bandan ere bai. Bai, estriborrean Eiker Paskualanketik espalda ere eman du, Manuel Gutierrez hartu du, Repeto 5.-etik 3.-era jetxi du, Alberto Landa atzo Baborretik gaur estriborrera, eta atzo jokatu ez eta gaur ontzian dena Solaiman Rau. Beraz, 3 aldaketa Jose Luis Kortak egin dituen. Landa aipatu duzu eta Castroko semea bera, eta aipatu behar da Errumaniarra ere, hemendik hasi eta ibilbidea traineru estropaden mailan, berak hemen egin zuela herri honetan Castroko elastikoarekin. Eta balkaren bat ere ikusten duz, Mikel, Getariarrak tapakiarekin, nabarren. Bai. Bai. Ea ba. Ona. Eta Kaiku ere begira, eguko arraun botza nora begira dagoen, horrek izan edu Larribili Kaiku ere, balkarekin, atera izana. Segundutxo bat hartuta, Getariarrak, ea. Begira. Lekitxarra ere, Babor espaldan metakrilatozko palka eta palka txikiarekin. Tapakirik gabe. Abestu behar hortik. Begira, palka eta metakrilatozko palka. Erne Kaiku, 2 segunduko kalerarekin daune honetan. Zaitarritzeko egiten, kale hartatik, babesik espaitu. Begira, Kaikuko bizkaitarra ere, Babor espaldan metakrilatozko palkarekin. Lehen minutuan. Goikotxea Xagua entzuten dugu azpitik. Oso estropada garrantzitsua da gaurkoa Lekitxarrentzat. Denek dute zerbait jokoan argi dago, baina Lekitxarrak atzo ustegabeko handia hartu zuen Ondarroako uretan. Baina osertza aldaik esan duen bezala, ez? Batzutan laguntza gutxi, beste batzutan kaleak eta alde. Fatxada zartu eta burua hotz, eta segi lanean. 28 paladan, esperantza. Horrein jasoko du, golpe gogorra askoa. Kaiku ere. Dagoeneko arranketa zabalduta bai. Horrein garrantzitsua izaten da. 28 paladan, Mikel esate baterako Donostian puntetan bezalaxe. Leungunetik itxaso berdera, petralera, errera pasatzerakoan, asentatzeko burui galdu ez eta batez ere bukaera honarekin. Kaiku utzi bateko errentarekin, bada zerbait, Getariarrak. Estriborraka giratuko jo, bai?
34 pala terdian Kaiku. Aizea, 26-27 kilometro orduko une honetan, par mendebaldetik. Eta buiak markatzen diguna, olatu iguruz, 0,6 metroretik gora beraz. Eta lehen, Euskotren Ligan hori gertatu zaiona, orain larri ibili, Getaria eri, horixe gertatzea. Alegia, aizeak eta konturatu gabe, estriborrera bidaltzen. Bueno, babes gunea, Getariak ondo aprobetxatu du. Orain hor kanpokaldean, itxas gizona dira, esperientzia hondikoak, ea ba. Lehenbiziko kaleak hori du. Barrara arte, hobea. Eta gero, une batetik bestera, niretzat nabarmen, txarren. Gero kanpokaldean pixka bat libratzen da. Bueno, momentuz tartea mamentzen zen ari da, segundu bat gehiago Getariaren alde. Beste hirurak oso orekaturik ikusten duzuen. Segi! Arrankatzea! Segi atzera! Dispara atzera mutila! Hogeita masei palada txipera denak, Getaria mantentzen, eusten ari da tartea lortu du, eta gare un metro oraindikan, kanpoko balizetara iristeko. Sigue! Sigue! Zierbena. Borja Gomez gaur patroi. Sigue! Hogeita meiru palada Zierbena. Hogeita marrera urbiltzen, hogeita 6-8 kilometro orduko. Bukako ekarri gabo! Arranka irua zau! Borja Gomez, bilbidearen hasiera Pedreñan, eta gero oso ongi gainera Zierbena. Begiran kanpo kaldean, belaontziak okerrokera eginda. Zierbena zaurera goitaz! Ekarri gabo! Begira bandera hori, Mikel. Arrantzalek katxoia esaten diotena, katxoia zuri. Nesken txandarekin konparatuta, honek okerrera egin du, Igon. Bai. Eta nik gaur ere, inaiz austartzen inolaz ere, aurrik usten bandera, non dagoen, karrerakoan esan dugu. Txanda guztietan daude gaur ontzi indartsuak, eta bate daki. Segi buka! Atzera! Lau minutu terdi, baliza prestatzen denak ere, Ziaboga oso zaila, ere. 100 metro, hortxe dira. Kaiku, atzeratuta. Zierbenak, iru segundora jarri da. Zierbena hogeita mabi palan, gaurko giroarekin inaiz bat ere harritzen, Getaria aurretik. Getaria ontzi bateko errentarekin garbi ikusten da. Ea maniobra. Hori balekoa da. Bai. Zierbenaren aitxiagoa, begira Zierbenarena. Ona hori dena. Lekitarrari une txarrean bi olatu. Olatxuak hor. Une txarrean. Antza ondia ontzia. Bai. Eta Kaiku errekuperatu egin da hor bukaera hortan. Bueno, lehen maniobra horrela joan da. 5-0 Getariak, 5-11 Zierbenak eta Lekitxarrak, 5-12 Kaiku. Ea orain. Zigarren luzearen hasieran. Kaikuko aurrekalaria, Gomez, baborretik estriborrera. Arraun aldatu. Bekira, Getaria 10 segundura urbildu da, Zierbena. Ematen du asteburu honetan Zierbena pausutxo bat emanda edo dugula. Begira beste detailan. Badute premia. Metakrilatozko palka, baborrean bakarrik, estriborrean ez. Zergatikan, batez ere kanporantz, sartzen delako ura, eta baborretik bakarrik. Zenbat gehiago izango da, ze pixu izango du. Horrek ez ere. Lareun gramo, 500 gramo, baina hori ere sartu nahi ez. Begira balantzaka, nola sartzen den trabez. Baborrankekok eta kontrankekok argi bili behar dute, Begira Borja Gomezen postura hori. Lekitxarrak 6 segundoko galera, Kaiku 7. Ze esfortzu ari zen egiten orantxe bertan Kaikutarren patroia. Hemen una. Bai. Lekitxarrak Kaikuren kalean, nabarmen. Bai, eta Lekitxarra anutza joan da, eta ibitu zait Zierbena pixkat, ikusi behar da Getaria non dagoen. Tarte txikia zegoela bien artean ibitu zait. Ezearen norabidea horixe, ez zuzena da, erabat trabez. 8 segunduko galerarekin Kaiku. Segi, Zierbenen galera goizda! Segi! Zierbenen bila guaz. Hala xerroz, Getariak aprobetxatu dolaturen bat, tartea gora. Segi, estribor! Eskari! Estribor. Ontxe estribor ba! Segi, estribor!
Getariaren errenta gora doa, 5 segundo. Begira osertzaldairen postura. Gorputzaren kargarekin ontziako gortzen. Estribo horrela. Segi politza bota! Lekitxarra eta Kaiku 3. da 4. kaletik gehiago sufritzen. Galtzen orain, bai. Begira Borja Gomez, begira zer egiten dion. Ederki ikusi da, olatuak atzeko txopatik sartzen da, hor heldu behar du, hor. Eta baborrak tiratzea askotan kalterako, Hor esate baterako gustora hartuko luke aurrekalaria estriborretik. Baina gartziak, eta berdin moldatuko bi bandetatik. Hori da. Hor beste bandola sartuko zaion, eta aldo egin behar du. Nahikoa gertu badabiltza. Bai, lehen ala iruditu zait, baina bakoitza bere kaletik. Ez da, ez esateko. Getaria eta Zierbena aurretik, Lekitxarra eta Kaiku ia 3 traineruko atzerapenarekin. Eta orain lehen aipatu duguna, Borja Gomez berriro ere. Orain olatuak, hain trabez etzai sartuko pixkanaka, beste norabide bat, atzetik bezala. Beste segundutxoa galtzeko sorian dira, Kaiku eta Lekitxarra. Momento, Efren! Toka! Sigue! Efren abisua, ibilbide handia egindako beste kantabriar bat. Atrás! 34 paladan, Zierbena. Atrás! Tírate! Segida gehiago ikusten zaie Getariarrei, erritmoan ere bai. Irututai Zierbenak pasaden azte tristea egin zuela eta nola ere, izan dela, beraien nola baiteko leloa edo agindua, bururi galdu ez eta gauzak, etxea oinarretik hasi, arraunketa, arde ezagun berriro ere. Borondate hori ikusten zaio, traineru honi. Getaria eta Zierbenaren artean dago burruka nagusia. Babesgunera sartuta orain, ea ba. Lekitxarrarentzat esan dugu oso egun garrantzitsua gaurkoa. Estamos cojeando a balón. Ara. ¡Bola debajo! ¡Toca! ¡Toca! ¡Fácil, Marquitos! ¡Fácil! Patroiak eta arraulariak ere bai segituan antzematen du, Olatu txikienak epizka bat gustatzen badu. Eta batipat oreka zaintzen alegintzen dira. ¡Bota! Getaria aurretik. Ea ziaboga. Ea hori, aurrekalariari, balka eta tapaki horrek eragozten dion, Lagundu pat ere ez dio egingo. Etxabe, ikerretxabe. ¡Que tiran ellos, Beste segundo bat, Getariak orain barruan. Kaiku 10. Hasi da Getaria maniobrarik. Begira, lehenbiziko kaleko bandera ia geldirik eta besteak eixiago mugitzen. Arazori gabe, Getariarrak. Abantaila politia. 10 lan erdita. Zierbena, 3 gehiago 10-22. Lekitxarrak osta. Kaiku aurretik irten da. Bai. 10-28. Kaikuri hartutakoa. Eta orain... Begira Kaiku barka Miguel, berriro Gomezen. Maniobra aurrekalariarena, arrauna beste aldera. Lekitxarrak Kaikuren atzetik, 2 segundu gehiago. Getaria Zierbenari 5, 3. luzearen hasiera. Hor duzue, taulan beti bezala hor goikaldean datu sortu. Getariak hemen barruan beste 2 segundo sartu dizkio, Galipoen ontziari. Eta gero asko hitz egiten dugu batioa direla eta ez direla, eta hor dugu Getaria. Gorrila nahiko harina, zemakiak zukaldekoak ez dauzkago, baina eta moldatzen dira, eta ontzia bizko ordoa, ontzia bizko. Lekitxarrari ziabogan, gurutzatuta zirenan Kaikuren demora hartu diote, baina orain Kaiku traineru bat sartu dio, Hor dabil, GPS-a dantzan, 2 segundu Kaiku eta Lekitxarraren artean. Ikusi nahi dut, Getaria aurretik, berriro ere uraparretan, txanda menpean hartuz, Kaiku eta Lekitxarrak eran, ea Zierbenaren erreakzio. Hori da. Traineru terdi, Getariak aurre hartu, orain, 3. luze honetan. Orain, Brankas. Indartsua baita gor Zierbenan, Zierbenako eskifaia ipatuta, gaur kontranketik ari da, Alberto González ispide dugu, begadeokoa da, eta
herritarren saria jaso du urteko personaia edo herritarra izan dela eta sari bat eman diote. Beraz, banderarik ez hemen, baina bintzat herritarren txaloa eta sari hori badu bere motxilan, oso personai berezia da gainera, salvamentuan eta ibiltzen da, helikopterotik, baina igirian ere bai, eta... Alegia horre Fisterra pareko ur ezin nahasi eta petral horietan, itxaso zakar horietan, erreskate lanetan eta aritzen. Erreskate lanetan, bai. Hor Getaria, ara... Getaria berriro eraman du. Beitu nonden. Eta zergatik tira du estriborrera. Ez, orain agindua... Baina estriborrera nabarmen egin du. Baina nik uste Getariari egin diola keinua, eta iruditu zait Unasek zuzendu duela. Horein bakoitza bere kalean da. 3 segundo Getaria eta Zirbenaren artean, eta Lekitxarra sufritzen, 13ko atzerapenarekin. Begira hortxe. Batera eta bestera. Zalantza duenean epaileak. Zalantza horrein Getariarekin Zirmena bere kaletik doa. Zirmena garbi doa. Getaria ere bere kaletik ematen du. Mugan. Tira sartu egiten baitu, alegia. Lehenengo astindua Getariak hartzen du. Hori da. Haize ufadak indartsua dira, 27-28 kilometro orduko. Gaineru batean, egotea bakarrik ikeragarri gogorra egiten da. Bai, gure helikopteroari ere ematen dizkio astindu ederrak. Begira, Unas etengabe zuzentzen ari da, bere ontziaren prankatan norabidea eta hala ere sartu egiten du. Deriba esaten zaiona, navigazio klasikoan eta bar, alegia, patroiak orain eman beharko lioke, ontzi bateko patroiak, kale bat edo bi kale, baborrari. Horretik gorako latuak 0,6. Eta ontzi bateko errentarekin Getariarra. Horrek ikusten dena da, Getariarren traineruak jauzi egiten duen erean ere ez dela geratzen, horratu klase honekin. Segidan, joan egiten dela. Begira. Horrek, argi, adierazten du nondi datorren da zein darrarekin datorren eitzea. Bai, alde derrean doaz. Belauntziko horiek. Bai, baina fresko aurrez aurre dutela eta posik. Baina movimendu handi horre, Mikel, horre ez dakiro, Bai. Zorabiatzeko errestasuna dutenak lehorrean hoge gaur. Kaiku eta Lekitxarra asko galtzen, Hirugarren da laugarren. Ziabogan 9 ziren, orain 11 Kaiku, Lekitxarra ari da asko sufritzen, Lekitxarrarentzat luze hau gogorra doa, latza. 23 palada hartzen dizkio, behin eta berriz, Zirbenari. Airosoago Getariarrak, bat, 34 palaterdian. Getariarrai garbi atereaz ikusten zaie, Ez dakit txantelerik badaramaten edo ez, baina oso gora ekarriz da horta bukaera. Hene Lekitxarra. Kaikuren bila dio xaguak. Bravo, segundo, Gaurko giroarekin. Rekuperatzeko modukoa. Zirmena, segundo, bajan dio Getariari, Erne, hortxe doaz maniobrara. Baliza horiek ez dakinik. Getaria oso zabaletik propio iruditzen zait. 15 eta 49 bientzat, Errekuperatu da horre Zirmena. Nik baliza horiek ez dakitu duen. Kaiku zabaletik. Berriro, kanpoan Lekitxarrari, lehen ere berdina gertatu zain. Hortxe olatuaren eragina. Zirmena estropadaren burua hartuta orain, segundu bat Getariari maniobra ostean. Lekitxarrak atzerapen handia eta Ziabogan kaltetua izan da. Denborak 15 eta 49 gurutzatuta zirenean, orain Zirmena Getariaren aurretik, Kaiku 10-era, Lekitxarra 16-era. Lurki goroztu izan, Lekitxarren rankariak arrauna alde zaldatu. Lehen gonbeze bezala, estriborretik jarri da. Teoriak hori egin behar dela, egintzen du, Nola sartzen da, nola desagertzen den trainerua, Baborrek begi bat, zehar, estriborrekin eraman beharra daukate, gaurko giroko bazionek. Zirben eta Getariaren artekoa ikaragarria da. Orain arazoekin, gogortu ezina une batean izan du Getariak. Sufritzen ari da Unas Eizagirre.
Patroientzat gaur ez da txantxetarako eguna, Eta Borja Gomez behin eta berriz, estriborreko karelari helduta. Begira nola datorren, Zaldi gainean jokei bat balitz bezala, Gustora, botako lioke hor eskutxo bat gure minikamarak duen mastari, baina debekatuta dute eta... Jimenok edo nork egin? Bai. Bate baino gehiago. Parean dira, Zierbena eta Getaria. Lekitxarak gehiago ez du galdu bintzat. 16 zen, oain dela minutu pare bat eta hortxe da. Eta Kaiku atzerago eribili da ba. Bai. Atzerago eribili denez. Han Zierbena, begira, Zierbena. ¡Estibar! ¡Vamos arriba! Horrelako... Entzat ere, tentsio handiko jarduna gaurkoa. Horrelako giro klasetan, ara, baina bere kaleti doaz biak, Bai, baina... Biei aldentzeko. Bai, zalantza duenean, biei alden du, eta, venga, aurrera. Irudionek esan nahi du, bi patroiek badakitela nondi da. Bai, jakingo ez dute, ba. Anolatu Getaria. Une oro dakite. Kaiko errekuperatzen ari da, Burruka horretatik aparte, Ziabogan bederatzira zen, gero 10era eribili da, eta orain 8. Joel Mikel giro klase honekin, muskularki eta artikulazio aldetik eta txiki eginda bukatzen du, arraunlariak, baina... Epaileari! Olatua, aldatzen diola esan egin. ¡Estibar! Bizi berotuta, gero mesedez eskatu dio. Guk entzun dugun hori, itxasoan, haizearen norabide honekin ezinezkoa da epaileak hori entzun izan. Hor beste, haizearen burrunda ikeragarria baita. Hanka egin dio. Segundutxo bat, Getariaren alde. Lekitxarak 18ko atzerapena du. Joel Mikel, horrelako giroklasekin muskularki eta txiki eginda bukatzen dula, baina kardiobaskularki zaila izaten dela, arraunlaria bere errendimendu gorenera eta bere piko goiko horietara iristea ezinezkoa izaten. Beno, Getariarrak aurretik? Beste behin? Bai. Eta Kaiku nola joan da? Kaiku bederatzira, hortxari da, bai. Eta Lekitxarrak 17ko atzerapena du. Lekitxarren aurkariak gero arituko dira, urrengo txandetan. Dagoeneko koraek joaldi. Zuzenak dio, beko postuei begira. 2 segundo Getaria zerrenari. Berrogeiteko dute, sarritu dute arraunketa Getariarrek. 42 pala. Minutuko joz. Sartu dira, babesgunean. Baina, esan dezakegu, datorren itxaso hori, ekarri aldi hori, babesgunera ere sartzen ari dela, indar gehiagore. Batxanda, eramango du Getaria. Hala, dirudi, bai. Bai. Bere kalera gainera. Bai, horretxe, babesa gehiago bilatu nahian edo. Hemen da Getaria, Zierbenari bi. Eta aurretik amaituko du Getaria, Garbi. Hortxe da. Getaria, bai Getaria. Hogei eta berrogeita malau, bai Zierbena. Begira nondi da binen Kaiku. Estropada eremua. Mugaren barruan duen muga, hortxe pasako du. Bai, mugaraino joan da. Ia 14 segundoko atzerapen, handa, Lekitxarra, bai Lekitxarra. Hogei berrogeita malau Getariak, 2 gehiago Zierbenak, 13 Kaiku, 21 Lekitxarra, orain Merkatal aholkuak. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Castro Urdialesen gara, CaixaBank bandera jokoan eta lehen txandan azkarrena Getaria 20 eta berrogeita malau. 2. Zierbena, 3. Kaiku, 4. Lekitxarra, aurrera Saragandara.
Unas Eizagirrerekin, hemen, estropada komentatzen geundela, ez? Ze sentsazioarekin bukatu duzue? Hori da, bi largo oso kompletu egin ditu, baina gero hirugarrengo largoan kostau ointzaigu, eta gerturatu dianian arraunketa galdu dugu, ez? Eta bueltan ez dugu bate gozatu, baina bueno, aurretik eta puntu bat eta 2 puntu goio, gutxenez. Ze berezitasun dauka estropada ere honek joaneko luzeetan eta bueltakoetan, Unas? Bai, nik uste gure kalia lagundu ditezula, ez? Dike mutura arte aiziak etzun jotzen, eta gero ondo eta itxasoa. Kostau adolatua, eta bueltatzeko ere zaila adolatua hartze, baino pixka da asmatzen mazut arte politak atatzea daude. Ziaboga amaterakoan, kanpokoa dinot, neskek arazoak izan dituzte, traineru batzuek lehen da biziko txanda honetan ere bai, Bai, hori da, ez zan erresa ondo apuntatzia, buelta amateko da gurire kostau zaigu, sartzen. Gatea, bueno, ondo atea olatu batekin, baina sartzen kostau zaigu gurire. Atzoko emaitza ikusita, gaurko egunare behar bada oso berezia izan daiteke, ezta? Hori da ez, zoze altzatzea hor beleiruak eta ikusten dira, bela bete-betiak inda, gaur altzatzen bizkat. Eskerrik asko, Unas. Eskerrik asko zuri. Bueno, nahiko esan digu. Nahi getariatik adizkide batzuk, hasi eskit. Bandera hote eta horrelako. Bai, bueno. Itxaron dezagun. Hori da, espada. Giroak alakoak izaten dira, horrelako mareekin eta bat. Iruditzen zait aldaketa handia egin duela Euskotren Ligako txandatik, lehenbiziko honetara. Bai. Gero emango dugu datua, baina haizeak indar gehiago. Bueno, orain, bigarren txanda lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik Ares, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Orillo eta Santurtziko eskifailari dagokionez mugimentuak Istriborren beste batzutan bezala. Hori da, bi aldaketa egin ditu biak Istriborrean, Alvarez Pedrosa garroanketik, Mikel Pedrosa bigarrenera hankaurrera eraman da, Alexander Estebarentzat, gaur Mikel estropada, hemen Kastroko semea, hori da, Txila geratu da lehorrean, eta Andoni Gartzia bosgarrenera eraman du, eta Baborrean, egin duen mugimendua, Ego Intxauspek eta Marke Elortzak beste behin zerak trukatu dituztela. Eta buji Estribor espatu. Bueno, hori Santurtziri dagokionez, bigarrenetik Ares eta Ares berehala ikusiko dugu pronto lanerako Pestarruza ontziarekin gaurkoan ere eta bi ontziak ekarri ditu, baina hori da daukana eta aldaketak Baborrean, guztira lau aldaketa egin ditu, 3 mutil sartu dira, Baborrean, Bernardo Mai, Sergio Pérez eta Adrián Cordero, baina Sergio Enrique Rodríguez ekarri du Ankera eta Daniel Vázquez Anketik espaldara eraman du. Estriborrean Andrés Peña sartu da. Donostiarra norra Baborren San Jaime eta Estriborren aipagarria Arrieta, besteak beste hor ontzierdia. Nahiko ohiko aldaketak Igor Makaza egindakoak, Baborrean Alejandro San Jaime, gaur lanerako Larrarte lehorrean, Unai Bilakorta sartu du bigarren tostan Intxausti lehorran utzita eta Arrieta laugarrengoan. Iradi berriz, 3. Bueno, eta horion aipagarria, hankeko parea, gaur Rua, Ababorretik eta Azurmendi Istriborretik. Hori da, eta horretaz gaur Jon Karazo sartu 3. tosta Baborrean, Jon Lizarralde, 5. eraman da, Arruti alda peatzoetzen aritu, espaldatik, eta aurrekalari Olaizola. Eta ara, Mikel, irudia, horrek ederke adirazten du. Aurreko bela hori, espinak erra edo espinak dituzten hori. Horrela zabaltzen dutenean, horrek esan nahi du, putz egiten duela indarrandiarekin. Eta ontzien brankaldea ere ikusten dugu traineruak hobeto babestuta doazela, Bai, batenak esango dute, Santurtzi, Falkarekin, Ares, Tapakiarekin, Laura. Unasek esan digu, lehenbiziko kalea gustatu zaiola, nik ikeragarri estimatzen ditut, elkarrizketa hauetatik, zarak egiten dituen elkarrizketatik, ateratzen duguna, datorrenari begira, asko esaten bai digut. Enfilatu ezin ere, epatu du Miguel, Unasek enfilatu ezin ere, bile duela. Bai, eta olatuak aprobetxatu ezin. Hori da, arraunketa galduta, gerra hortan sartu, arraunketa galdu. Bai. Bueno, batetik Ares zuloan dago, atzo baino urrutiago, 52 puntu ditu Santurtzik, Aresek 51, eta begira, estropada ere nola dugun, Maria aldaketa ere bai, ate joka, Erne. Zait iruditzen aizeak gora egingo duenik, egiten duena apurra, karrialdia sartu dela iruditzen zait. Bai. Semaforoak einukari, bigarren txanda astear da.
Zaten txio, Bai. Oraindik aginduekin ari dira. Aguanta, Piñeiro. Ia ba, Rascadori. Aguanta, Toni. El resto abajo. Bandera txuria gora. Ara, bai. Eta bai. Bai. Badoa. Ona. Ea ba, azken kartutxoa da hau Galiziarrentzat, Ibon. Bai. 11 puntuko atzerapena, ezta? Bai, Zeraren Santurtzirekin. Bueno, ea orain, ateratzeko Santurtzik eta Aresek kale hobea dute. Gero berdinuko dira hor kontuak, kanpoko alderdi horretan. Kanpokoak ez dira nola nahikoak. Txarrak, Donostiarra eta hori jo dira, eta ea nola moldatzen direno. Hemen Santurtziko sotera. Handa hori jo laugarren kaletik. zein garbi ikusten dena, Bai. Koitu ibili horretatik. Kolpeko izaten da, Begira, Donostiarra dagoeneko, arrolariak hasi dira, Haizea sentitzen, urak nahazten, traineruak eratzen edo ja, saltotxo batzuk egiten. Begira, hori bi segundo kalduta. Zirako metro hauetan, babesgunea bestaldean dago. Nenkaikuri hori segertatu. Bai. Mugardo zen ontziarekin gogoratu. Ares. Eta momentuz, Ares eusten ari da. Igarren kale horren babesa ere aprobetxatuz, eta, ea ba. Kontua da Donostiarrak hori ondoko kaletik, 3 segundo. Sartu dizkiola, minutu eta 40 segundo. Hemen Donostiarra. Donostiarrentzat ere zirte osarte egiteko garaia, ligari begira, Hondarribiarekin 124 punturekin dira, baina Urdaibaik 4 gehiago ditu, 128. Donostiarren inguruan, aurten begira ze maila erakutsi duen, honena bezain azkarra, askotan. Begira nola etorri diren, Orio ere, 3. kale aldera, Donostiarra 2. Propio egindako mugimendua, gero haizeak tira egingo dituelako. Nahi gabe eramango ditu. Dene aipatzen genuen deriba hori, Orain esate baterako Donostiarraren patroiak Arkaiztia zen, 3. paliza edukita, traineroaren branka igual eduko du, gutxienez, 2. kaleko palizaren filatu. Eta hala ere, eraman egingo du. Eta halakoetan oso garrantzitsua, hankekoek jokatzen duten rola. Alegia patroi, atzera begiratu, erreferentzi bat hartu, lehorrean etxeren batekin edo, eta patroiari izaneko. Tira egin dik edo, eramaten egin edo. Hemen Areseko mutilak, Ferronterrakoak. Santurtzirekin parekatuta, segundutxo bat atzetik. Hortxe. Urteak gogorra doa. Raskadoren izen agertu da hor, eta Raskadok batetik Orion, abordei latza, eta gero zigorra eta galera, eta gero bestetikan Getarian, baliza iztriborretik utzi, eta komeri asko, eta patroiari begira jende gehien. Mira, Sotera, txukun asko arraunean, Neroak 34 paladatik pasagabe, Nioen Donostiarren inguruan Miguel badiru dira, ustalian izan zuen diztira korenua, bai, itxuten zuen ura, galdu ote duen, baina erakutsi du behin da berriz, arriskutsu ez, onena, bezain azkar da bide. Edo ibil daiteke. Babor, luze. Txegoien. Anjon. Donostiarra parkean zabaltzen, 4 segundo. Ares orain Santurtziren aurretik. Marea aldaketaren ordua, orain da, Oraintxe, marea aldaketaren ordua. Korronteak indarra hartuko du barrurantz. Izia etzait iruditzen gora egingo du. Santurtzi orain sufritzen, hori berrekuperatzen. Pikak agintzen du, txanda hautsi egin beharko litzatekela, Donostiarra eta hori alde batetik, eta Ares eta Santurtzi bestetik. Hanka egin du Donostiarrak, Bai.
100 metro, hortxe dira, balizan aurre. Di... Hogeita hamalau paladan. Ez dira txarrak, arraunean ongi egin ezkero. Argi ziago gari. Getariak 5-0-6 markatu du, Donostiarra Getariaren kronotan hurbilduko da, balizan. Perdi... Bai. Iziagoa zora gari Getari. 5-0-2 Donostiarrek, bai. Orio bigarre. Laura, Ares Zeira, orain Sotera, irtera horretan. Bai, Soterari kosta zain. Aztiru ditu lehenengo biak ondo, bai. Eta gehien, denborari gehien galduena nire ustez, Santurtzi ziagoa. Bai, 5 eta 12, aurrez Kaikuk egindako denbora markatu du, orain Aresek traineru oso bat Santurtziri. Ea, bigarren luzea. Donostiarrak hori 4-5. Konparaketan Donostiarra Getaria baino 4 bizkorrago. Lehen txandako garailea baino 4 bizkorrago. Horrek esan nahi du, ez dela aldaketa esan guratxurik. Hola, mala! Estribot! Ara. Estribot, ikusten da, bera, traineruan. Erki pasata! Ritmoak. Donostiarra tartea zabaltzen, Hogeita hamabost Orio. Ze balantza ontziek, Egira esate baterako Ares, balantza batean. Ontziek gogortu ziren. Ares eta Santurtziren artean tartea jetxi da segundu bakar bat Galiziaren alde. Donostiarrak hori bi traineru. Donostiarra hogeita hamalau palat erdian. Donostiarra Getaria baino 5 bizkorra gordu zuen datua, Goia. Arrauketa sendo askoarekin. Metakrilatoa, babur espaldan bakarrik. Gero, remala! Eta presarik ikusten hor. Godoa, Bai, 7 segundo, hori. Santurtzi eta Ares berdindurik, Santurtzik segundutxo bat hartu dio Aresi. 3 atzetik ibili da, Eta kaleak, begira, bakoitza bere kalea mantenduz. Bueno, 7, Donostiarrak hori. Konparaketan Getariari 6. Begira Castro, garai bateko herri txiki hura, mendialdera inola hasi den. Non geratu ote da, txikitasun hura, Miguel. Zuen arraunari garaian eta estropada hor portu barrutik jolasten zenean eta... Biharko egunarekin, Amaberginaren egunarekin... Biharka eligako estropada izango da. Marmitaren eguna deitzen zioten. Hemen kuadrilla galantazkoak marmitakoa janez. Oso polita zen. Eta jokatzeko oso polita zen. Hemen barruan hasi, barroko moldean hasi, eta zierben aldera. Oso ongi Donostiarra, arraunean. Eta Orio ere, Getaria baino segundu bat bizkorrago une honetan. 55 palada, begira, ontziak gogor egin. Atzetik, Labana hartu eta Santurtzita Ares defendatzen dutena alden bezala, Santurtziarrak eta Ares erasorako, Aresek arriskuak ere hartu beharko ditu. Bazen Donostiarrekin! Ona! Bai! Estira, Estribot! Estira! La diferentzia, Orio eta Santurtziren artean 3 segundu bakarri daude. Arraunketa, ongi bukatuz, tokiak mantenduz, aurrera eritsiz, presi gabe bukatuz, palkarik ez da gamara mate, tapakia bakarri begin, palkarik gabe. Espaldian aritzeko, hendik alberdirentzat, hobea. Datua bidezgarri bat, estropada puntu honetan Santurtzi Getariaren denbora markatzen ari da, lehen txandako garailarena. ¡Sari! ¡Terrible equipo! ¡Ahí va Merino! Ea, atzetik Orio. ¡Aguanta! ¡Ahí! ¡Sigue! 54 palat erdi Orio nintzat. Traineruak olatua edo hartzen dutenean ze albialdura. Bai. ¡Bárlete! Bueno. Donostiarraren inguruan, abantaila, handiak oso handiak txandak ideei. 9. minutuan, 10 hori, Santurtzi 13, Aresi 14, abantaila handiak dira. Eta konparaketan, lehen txandako garailari 13. ¡Y nos vamos! ¡Y nos vamos! Zure lagunak tristetuko zian, Getari. Getari aldean, bai. Bueno, tristetu. Banderari begira, gaur ere txanda irabaz eta lan hona egin da, Ametxe egiteko eskubidea ez dugu galdu behar, ez? Atzo ikusirik, gainera, ondarru zer gertatu zen. Getari araposi daude, egindako denboraldiarekin. Historikoa da.
igoberri batek horrelako lana egin izan. 36 paladan, balizaren bila Donostia. Nibela eta nibela. Zehazka bezala azten bada hori, akabo. Getariak 10 eta 19 markatu du lan erdietan. Alberdik oraindik zenba pala galduko ditu. Bat, bi pala baino ez. Barrura. Eta orain, Baborrek abante. Eibar eta Pastorrek. Olaiz zola gaur, horrek alari Orion. Orion bigarren, baina tarte txikiarekin, Orain, irudipena. Santurtzi. Joan egintela berriro Santurtzi. Eta aurten, aurten iruditzen Santurtzi ziagoa honak ari dela ematen, baina gaurko bietan iruditzen zait Joan egintzen jola, pixka, apur bat. Bueno, hala ere, hortxe dira. Santurtzi eta Ares Getariaren kronoan 10 eta 19 lan erditan. Orain, 3. ziabogaren hasieran, o 3. luzearen hasieran, marka Donostiarako hori 9, eta Santurtzik atzetik Aresi 2. Merpintero makortu da. Kontua da, Lekitxarra aurreko txandan joan dela, eta Santurtzi eta Ares, eta Lekitxarraren artean, une honetan, Zierbena eta Kaitu izango genituzkela. Orain arteko kronorik apalena konparaketan Lekitxarrarena da. Une honetan, estropada orain bukatuko baliz, Lekitxarra eroriko litzateke playoffeko tokira eta Santurtzi irten. Baina asko falta da orain. Miguel Orion, gazteken asko baina eskarmentu dunak ere bai hor. Rua, Arostegi, Iriondo, Arostegi eta Iriondo, prestatzen izan dakoak, tekaen. Bai. Eira, huera pasan, Ritmo oso asentatua. Donostiarrak bigarren luzean zabaldu du tartea, eta Brankaz ordea orain diferentzioiek ez dira asko zabaldu. Santurtzik Brankaz orain Aresi, traineru bat, eta maniobratik parekatuta irten dira. Hemen Santurtziarra. Al Mikel. Ez da, isilik joango. Momento malo! Castro nibilitako hemen, 2006 hortan, ederki ezagutzen du, eremua. Hortaren agindutara. Eira, hor Baborrean, Zekaelaren gainean metakrilatuzko bi palka. Ongi ari da Santurtzi horten, Mikel. Bere eri horretan eta jetxira zaizteko kerretan. Taldea osatzeko lehenengo izugarrizko gora berak. Aparte utzita bulegoko lanak Salgado presidentea eta bere Belasko eta taldekide guztientzat, ez? Baina, Kuarella osatu, lanean hasi, segi, eta momentu kritikoetan burua galdu gabe. Burua galtzeko arrisko orain Aresek du. Beitu, Santurtzi Brankaz, 6 segunduko tartea lortuta doa eta Aresentzat gaurkoa zuarrizko zaplasteko izan daiteke. Begira hankalana, nola tolesten dira hor garbi ikusi dugu, istarrak eta pelaunak, nola, pila joteakoan, ez da aulki mugikorra, baina hankak mugitzen dira eta hor, askotan entzuten ditugu, patroiak. Hankak esanez, hortik hor garbi ikusi dugu. Hori orain egonkortuta, Donostiarra eta hori horren arteko diferentzia hori. Bueno, lan erditan 10 segundukoa zen da, orain 8-9 da. Ez zikitu! Ez zikiatzeko. Ares erortzen ari da, Santurtzik 7 segundo Ares. Atrás! Azea! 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 Buka! Hor ikusi da, jauzi egin eta pakarren bat, kolpea hartu. Donostiarra, badoa, lareun metro oraindik, alizetara izteko. Leibar, Pastor, gero Igor Frances, Patxi Francesen semea. Semea, bai. Baborrean. Jolizarran, Irrizabala. Ondarroan da urdai behin ibili, eta orain Donostira berriro Frances. Jolizarran, Itziartarra, Zumaiatik Santurtzira, gero hori ora, eta aldaketa Alejandro San Jaime, bosgarren postan. Larra arte biltzen da askotan. Bai. Espaldatik, Valentzia. Korrika saioa egiten ikusi dugu. Eta ipatzekoa, heldu berrien lana, Xabat Olaetxea estriborren, Valentziaga, Frances goraipatu dugu orain, tostaz jabetu egin dira. Bai.
ikusten ari da. Abiadura berean doaz orain. Eta Santurtzik tartea zabaldu du, eta posi joango dira Santurtziarrak ere bai, eta sufrikari handiarekin Areseko Galiziarrak. Pasaden astean Saltzamendik esan zegoen, hobetu beharrekotan hori. Bere traineruak askotan piko oso nahi dituela, baina estropa daune batzutan ezin izaten duela, martxa horri, onenen martxa horri dutxu. Ea ba, hor dira Donostiarrak, Igor Makazagak prestatutako gizonak. Gogoratu behar da oraindik elegitea eta badela, hor, Imaz arraunlariaren arrobiko zela etzela izandako tirabira horren ostean, eta lehenbailen Teka Ligako epaileek behin betirako erabaki hartzeko modua baduten. Txarrean olatua Donostiarrari, baina eutxirio Alberdi. 15 eta 29. Olaiz Olagazteak. Bai, konturatu eltzara, ia nola atera duen, olatuak. Baina horren aurkazeri. Oain arteko txukunena behar bada Santurtzik. Ea Galiziarrek. Bueno, okerragoak ere egin dituzte hauek. Baina urruti dira. Beira. Hor ze olatu, ze mugimendu, Itxa horra zala diluri, terneruan. Itxasoak astintzen du nahi duen bezala. Bueno, azken luzean sartuta, Donostiarrena da referentzia, Eta une honetan Zierbenaren, eta Getariaren kronoa estropada puntu honetan Zierbena hortxe zelako, 13-14 segundu gehiago Donostiarrarekin konparatuta. Eta lehenengo aldiz Santurtzi eta Aresen artean 10 segundo daude Bizkaitarren alde. 10 segundo. No altera remaga, no altera, sigue largo. Segi, luze. Lehen hemen egin dio hanka Donostiarrak hori. Más brillo en ataque. Orain. Más brillo en ataque. Ataque eskatzen du. Acabando. Buka. Activos. Donostiarrak aurten, estropada ona edo honen atera ez duenean, inoiz presa puntuarekin ikusi izan dugu. Normala da gaurrez, Bire juskurako bintzat. Begira patroiak. Eldu dio zerari. Iruditu zait. Hola! Eri horretan, eltzen duzu. Eskura. Hor. Eskura ikusten duzu lehenengoa. Tira! Ea ba. 11 segundo, lehen ere horre, hanka egin du Donostiarrak. Hori orain 10-11-ra. Arauak zer dio? Galarazita dagoela, Mikel? Bai, teknologia arloko tramankuruak ezin direkiko. Sagi! Donostiarrak hori 11, Santurtziri 17. Era bat erori da Ares. Minutu erdira Ares. Akabo, Ibon. Haue mirari bat beharko dute. Haientzat lau estropa da bakarrik eratuko dira. Santurtzirentzat, izan daiteke eguna. Lekitxarra apartekoa, Santurtzi eta Lekitxarraren artean izugarrizko segundu sorta dago, eta horren bila doa Santurtziarra, garbi. Jarraitu dute. Nola alda daitezken gauzak asteburu bakarrean. Batzuen mesederako eta beste batzuen kalterako. Kasu honetan Lekitxarren kalterako. Badoaz baborrera denak. Natural, Utsi, aizearen indarra tolaturena aprobetxatuz. Baina, bigarren luzean, Donostiarrak lortu duen nagusitasun hori ez dugu ikusten orain, Esan nahi dute, diferentzia hor dago, bai, garbi, aurreti dira txandan, baina, segunduak zartu ezinik. Lehenbiziko estropada erdian egin dio Donostiarrak hori aberi, mar segundo. Ondoko kaletik. Orain, azken ziabogan tartea 8 segundokoa zen eta bi gehiago sartu dizkigu. Orain 10. ¡Dentro y atrás! ¡Gañean! Gañen. Oita mazaz pipalada. ¡Último minuto! ¡Dentro y atrás! ¡Bat! Donostiarra garbi aurretik. Orio bigarren. Edo Santurtzi eta oso urruti Ares. Gora, 38 paradan dagoeneko Donostiarraren goraldia. 2 minutos! ¡Saca!
Hauek ere gora. Erritmoa igo. Ea orain. Bai, hogeita emezortzikola hori ere. Eina, ematen didate Areseko hauek, non geratu diren, ze sufrikario izango duten ontzi barruan. Bueno, hau da kirola. Aizeak gora ez du egin, Mikel. Ez, egin duen leuntzera, bai, garbi dago. Bare aldaketarekin. Bai, garbi dago. Horta Donostiarra. Laugarren kale aldera joan da. Bosgarrekotik sartuko da. Bai. Eta erreferentzia markatuko du Oresko txandako ontzientza. Hor da. Horrekua, bigarren ontzia. Hor da Donostiarra. Bai Donostiarra, 20-27. Hemen da Orio. Beran. Bai Orio. 8 segundu pasatxo, Orio Getariaren aurretik baita ere. Hemen dator Santurtzi. Bai Santurtzi. 17 segunduko atzerapenak, Getariaren atzetik justu segundua. Zierbenaren aldetik, aurretik. Eta orain hemen dator Ares. Lekitxarraren. Azken aleginean Ares. 24 Lekitxarrak. Bai Ares. Aurretik. Kalte handia Lekitxarrentzat. Santurtzik, 4 puntu, Ikeragarria. Bai, Lekitxarra playoffeko tokitan kokatuta izango dugu jardunaldi honen amaieran. Erreferentzia Donostiarraren 20-17 iragarkiak eta berehala Oresko txanda CaixaBank banderaren 10. edizioa dugu jokoan Castro Urdialezen. Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi. Kantabriatik Castro Urdialezen CaixaBank bandera jokoan denborarik onena Donostiarrak. 10, 26 eta 78 bigarren txandako garaileak izan dira. Orio jarraian 3. Getaria, 4. Santurtzi, gero Zierbena, Kaiku, Ares eta Lekitxarra. Zaragandara, aurrera! Xabat Pastorrekin hau hemen, buenos orionak. Bai, eskerrik asko. Zu kontatuko diguzu, zelanako sentsazioekin bukatu zuen estropada? Bueno, atzoko estropata geho gaur bigarren tanda tokatu zegu, eta hoxe, gure estropa iteatea geha, kondizioak etzian bate honak, ikustean bezala ize asko eta itxasoaren monitua, eta gure iteatea geha, oso kontentu bukatu dugu estropakin, da guain, ikustea ber nuzte guten txanda honen emaitza eta gero. Desberdina ez da, estropada hemen gertutik, ondartzatik gertu eta kanpoalde horretan ez da. Bai, batez ere lehenengo eta bigarren kaleak iztoma bixak ate hor, eta behin ja espigoia pasata, asko antzamatezan itxasoan indarra, eta lan asko iteko zeon, eta nik uste indegula ez, guk nahi genuen hori. Zorionak eta ikusiko dugu, zer gertatzen den orain. Bale, eskerrik asko. Xabat Pastorren azalpenak, bien bitartean kanpokaldeko irudiak ere ikusten ditugu bakoitzean. Hor arraunean jardutea, hor ez da txantxatakoa. Bueno, gutxiago esote dago, kanpo. Hor baina nozen eskifaia aztertzen ari gara eta gaur ere Urko Redondo falta da. Hori da, aldaketarik ez, atzoko 14ko bera, beste urtetan baino errotazio gutxiago egiten, Ama Guadalupekoa. Pasaden astean, zera izan zuen, Zagartazurekin kontatu zina, aste honetan Redondorekin, ea zer erakusten duen, Ama Guadalupeko. Bueno, hemen Bermejoren izena ikusi dugu, Bermeotarren ontzian. Aldaketa bat, atzo txanda, 3. txanda irabazi zuen, 14koarekin alderatuta. Bermejo 3. tostan, Carlos Mañaz lehorrean. Eta Genaro Zelaia, patroilanetan gaur Antiguako aman. Hori batetik, eta bestetik gaur Xabi Zabala sartu da 4. tosta estriborrean. Iñaki Erraztei 4. tostan bai, baina gaur estriborretik, eta bestetik Peña 5. joan da, eta Josu Anketik, Josu Makazaga. Makazaga Anketik. Estribor Anketik. Hemen Cabo da Cruz, Duarte patroilanetan, eta hemen ere Sergio García Baborrera ekarri du, eta Ankeko bezala Boubeta. Baborrean ikeragarrizko dantza. Atzoko aurrekalariak Garra Anketik. Kaneda espaldatik, atzera Bilan Uster eta Roberto Torres atzoko tostetan,
eta Sergio Gartzia aldatuta. Eta Espiriborrean lojo eraman du espaldar. Esan genuen atzo, badaezpadan berriro komentatuko dugu, Galizian diputazioen saria bihar jokoan eta noski horrek ere bere eragina batipat Kaborentzat lasaixeago dabilelako orain arnatz hartuta ligari dagokionez. Eta hor duzue lehiatilean datua Maria aldatu eta orain ematen du baldintzak ere pikin bat aldatu direla. Aurreko txandan, haizeak bataz bestekoa, 21,7 bigarrengoan, lehenengoan 23,5 izan da hor, etxira txiki bat. Los 5 de proa ya, vale. Popakametatik ikusten da, leunago ura, hemen, lehenbiziko kalean bigarrengoan baino. Ederki antzematen da. Txatxak aurre, horie. Bergie. Listo! Bai! Garribia horrezko txanda. Garribia eta Urdaibai erabat Baborren enfiladuta. Erabat. Lehen bikaletatik ligako lehen bi postutan direnak, hirugarrena, Hondarribiaren puntotan dena 124 Donostiarra, bigarren txandako garaia izan da. Harren erreferentzia zainduko dute hemengo favorito. Ondarroa, posik atzo etxean bandera irabazi eta gero garaipen harrigarria eta Kabo da Cruz ere hortzen. Segundo bat Hondarribiaren alde, Dimetak pilatozko Baborrean. Aguarroketa largo y acabar. Josebau. Eta luzatzeko eskatzen. Minutu bateko lana berehala. Bueno, konparaketan Donostiarra segundu bat bizkorrago. Konparatuz orain Hondarribiak eta Urdaibaik lehen minutu horretan egindako. Helikopteroko lankideak ere hor, haizearekin burrukan, goiko txori txiki horretatik. Ea orain, Urdaibai bigarren kalean, Hondarribia berean. Liga bero-bero dugu, Hondarribiak etarian aberila eginda gero, orain Urdaibai lider 128 punturekin, sendotasuna erakusten gainera Bermeotarrak eta orain erasora Hondarribia eta Donostiarrak saiatu behar dira. Baborrean Aldai eta Etxebeste ikusten dugu beste hirugarren da bosgarren tostetan, asteburuetan Orbaina nozek, trukea egin du. Lehengo erara. Klasikoagoa horrela. Madura! Hondarribia eta Urdaibiren artean segundutxo bat berdeen alde, Ondarroa ontzi bat galduta, Kabo bi ontziko atzerapenarekin. Iker Zabala kustura zen, kalearekin. Ugueren Castro libritakoa eta bigarren nahi zuen. Lehen eta laugarren kaleak beti jokoa pixka bat mugatuagoa dute. Bai. Eta hemen esate baterako aurrenekoak hemen babesa ikeragarri hona du, gero kolpea txarra ordean. Kabo oso apal, gaur ere, maila handiko aurkaria ditu, baina lanean jardundako guztien artean, apalena Kabo, lehen luzean. Aurten, Mikel, oso deigarri aritza egiten, Kabo kaskotan lehenbiziko luze eskasa. Bai. Gero reakzionatzen du, baina asko galtzen du askotan. Motor ona, baina distira falta du. Bai, hor bada zerbait. Sujeto y redondo. Engancha, sigue redondo. Oro biltzeko alegia ongi. Bo Bizkaia. Hor bakarren bate libratu zinean, Hori izaten da txau. Hor bala ongi libratzen espada, Kabo, Hori barka ezina da gaur bezalako egunen. Kristinak eta hasi ezkero, zera egiten baitu desorekatu ontzia eta balantzak hasi. Hondarribiak 2 segundo Urdaibairi, baina Donostiarra baino 2 motelago doa. Ama Guadalupeko. Aurreko txandako garaiaren aldekoa da konparaketa. Aizia 20 kilometro. Lehen ufadak indartsuagoak izan dira. Bai. 30 hurbil ibili dira une batez. Hogeita malau pala terdian. Txagartzatu era bat errekuperatuta. Bai. Super konturen bat edo. ¡Quién está ahora! ¡Qué buena!
Hiru segundo. Ontzi bat, argi ontzi bat sartu dio. Atzo, nire irudipena, Hondarribia kanpoko biziabogak, normalean baino, zabalagotik. Hartu zituen, hirugarrena. Ulergarria. Hala irudituzte. Bueno, ez dugu komentatu, Txalo Karrion gure albistegitan aurreratu genuen gaia, ez? Izena eman eta, baina Txalo forman dago, B11arekin atzo bertan, arrapara egiten, bai. Bueno, ikusi ez genuen ikusi, baina diskusio horria bai, gero. Hogeita hamasei palada. Neurri lanak hartu behar dira liga bat jokoan dutzunean. Dudarik gabe. Eta bestetik, horra haziberria den mutilari konfiantza eman. Galderri dudarik gabe ezpondari. Haziberria diot inkizun hontan. Hortxe da, aurrekalari lanetan. Zast. Ez hori gabe. Baleko da, 5-0-8. Urdaibaik ere bai, ea ateratzerakoan. Donostiarrak 5-0-5 markatu du, Txe, Getariak ere Hondarribia baino segundo bat gutxiago. alegia denborarik onena Donostiarrarena. Bai, momentuz bai, halaxe da. Beno, ea orain, barrurazko kontua. Calma. Eta etxo, ondarroa bera ere. Horrari da, atzoko posarekin eta tanik uste du ondarrutarrek badespadan hanka egin nahi dutela lehen hor beko zulo horretatik. Ikusirik adibidez Lekitxarrari zegertatu zaion eta kontuz. Bueno, Urdaibai hortxe dabil, orain segunduren bat errekuperatu nahian. Ikusi egin beharko dugu, Donostiarrak bigarren luzea oso ona egin du, eta diferentzi hori nola dagoen orain, Hondarribiari 3. Ze arazo, Nola ibiltzen duen itxasoak trenirua batera eta beste. Calleja eta Kaion erritmoa markatu zor, Bizkaian. Hogeita hamasei. Tantan madarikatu bat kokatu zaigu hor, kamararen optika horretan. Bueno, begira gorkaran berrinen postura, Aurrea esan daldu. Listo, Calle. Segundu txoa. Hor daude, bati, ze burruka, Hondarribia eta Urdaiberen artean. Zeinen garbi ateratzen dute, Zen margena, arraunaren eta hortaren ertza eta petxu ezurraren artean, bular ezurraren artean. Bentsa, Martinez, Iban. Izan ditu estropada batzuk hor, ordezkoen tostatik eta zeure burua barruan ikusten duzunean. Konfilazioetan eta ez dakit, Edo Urdaibai baborrera edo Hondarribia estriborrera. Begira zen momentua, Donostiarrak bigarren txandako garaileak Hondarribiari 4, Urdaibairi 6. Segi lanean, Lazak! Segi lanean, Arai! Segi lanean, hemen berdea. Segi lanean! Nola enfilatu dakar, zero kalera bezala iruditu zait. Segi lanean! Luze Iruditu zait, dago! Hondarribia oso estriborrera bezala. Hori bai! Bueno, bere kaletik, bai. Aldearen Lazak, segi lanean! Akaba estibor! Begira, Urdaibai irura hori. Batera ibili da. Ahora! Sigue remando! Acaba y sigue! Olatu oso txarra, Bai. Arraunerako. Sigue acabando! Inaxe Izagirrek ederki esan digu. Bai. Hartzeko eta gozatzeko gutxi eta gobernatzeko dan asko. Oso gogaikarria. Bakerik ematen ez duena, ¡Rémale! Sartutako gaur presari gabe. Han osan bela ere. Lizarralde, egin da egin. Buru garrantzitsua berarentzat. Dorostiaga espaldan. ¡Arrastra! Bi segundu, hortxe dago Hondarribia eta Urdaibiren arteko tartea, baina Donostiarra, bigarren txandako garailea, berdeak baino 4 bizkorra. Hondarribia ikusi arraunean edo Urdaibai, irudipena, arraunketa honek etzan keixiago eskatzen duela. Arraunlariak, den keixiago geratzen direla, Bermeoko torniruan. Bi eskola. ¡Mantén largo hasta ahora! Berdinak, bai. ¡Mantén largo! ¡Hola larga! Zan daiteke, Bermeo, Jose Manuel Francisco pasazela eta utzi zuela. Beste arrasto batzuk ere bai, baina alde horretatikan ere bai. ¡Eraman eta segi!
Barruan dagoeneko erritmoa zarritzen. 36 palada. Minuto bat egoa! Donostiarra, bost Hondarribiari, Argi. Luzea hau izan da, Donostiarren duterik onena. Bai, banderari begira. Argi. Estrofa da erdia falta da oraindik eta ikusiko dugu. Hauek korriente gehiago daukate, nik irudipena, gero datua jakingo dugu. Bai. Aize gehiago izan dutela, aizeak lehuntzera egin duela, baina korronte gehiago orain. Korronteak kalte gehiago eta momentu batzutan gero mesede ere bai, eta hor dago. Arranketa begira, 13 pala horiek, Kabo oso urruti, denen artean eta lan erditara hurbiltzen ari gara, azken alitzateke Kabo da Cruz gaur. Anguluak eta, Beno! Lan erditan Donostiarrek 10-0-6, hor duzue datua goia. Begira, oso gurutzatuta, nola sartuen segituen aterako da Hondarribia, begira, 10-0 Bai, irte eran. Ika ontzi bat, Une honetan. Bermeotarre. Orantxe Ondarroa, 12 segunduko atzerapenarekin. Lan erditan Ondarroa 8. lekura joango litzateke. Eta orantxe Kabo. Ikitzearak 10-28 zuen, Kaikuk ere bai. Eta Kabok 10-31. Erne orain, iruditzen zait, Laura doa diferentzia, Hondarribia eta Urdaibirena. Estropadako unea izan daitekela. Eta begira zer lau aurretik eta orain. Donostiarrak Hondarribiri segundu bakarra. Orain, argi, Hondarribiak orain kalea ere hobea du, 4 segundo baditu. Pero a la par de la Donostiarra. Claro. Baina babesa orain, orain babesa urrengo 40 segundoa. Bost Urdaibiri, bai. Aprobetxatu, egin behar da parte hori. ¡Largo, largo! ¡Sigue largo! Eta Donostiarrak batez ere, emaitzei eta txandari erreparatuan lan hobea egin du. Lehenbiziko ordien bigarren. 100 metro gutxitan errekuperatu dion tarte osoa Hondarribiak Donostiarrak. ¡Ay, 2 o 3! ¡Opa con luz! ¡Atrás! ¡Atrás! Une honetan Hondarribiak bandera eramango luke. Eta Urdaibiri elkapenean. Elkapena pilpilean. Noiz eta Zarazko ikurriñaren atarian. ¡Sigue! ¡Ay! Eta maosta bat erdian. ¡Atrás! ¡Atrás! Azkarate. Era guztietan moldatzen den gizona. Erraz asko. Hori argizia hori. Hori gaitasuna. 6, Iruditzen zait, asko falta da, baina, hanka egin dio. Hanka egin dion bai, Hondarribiak Urdaibiri. Donostiarra baino bi azkarrago doa, ama Guadalupekoa. Hauxe da albiste haune honetan. Nola bukatu presarik gabe bi, eta 34 pala terdian. Eskonda. Kostauko palka horiek, Mikel, horrexegatik sartzen dira. Hortik sartzen da, Babor Amura horretatik gaur olatua, hori saiesteko jartzen dira. Kostauko palka horiek. 3 segundo bizkorrago. Hondarribia Donostiarra baino. Bi trainero Urdaibairi. Ondarroa 3. Kabo hori errenta ona, 9 segundo. Ondarroa zerkapenean orain, Zapurtziren atzetik Orleia hortan, 7-8 izateko. Eta Kabo, azkena, baina Lekitxarra 2 segundora. Hil, beraz. Ez erotzeko, eran, ari zaio jartzen, Hondarribiari gaurko txanda hau, Donostiarra 2 segundora bakarrik, argi, Hor dago. Horain ponteko. Bostatzetik ibili da, Hondarribia, bigarren luzean. Irabaziko balute, Osoko narrazioa eta lertuko da. Beste bat, 7 segundo. Ea ba, oraindik badago lana. Balizetara iristeko. Eta ziaboga txar bat geratzen, balditza hauetan eta... 200 metro falta dira, Segi.
Ez, baina abantaila handia da, endarra zoragarri doaz. Izraineru. Bai, begira, olatua nola sartzen zen, Bai, eta imagina dezagun orain trainura beste norabidean. Nola aprobetxatu olatu hori. Bai. Kostau sartzen da, baina laguntzen du. Bai, baina... 7 segundo hauekin, aurretik doanak araile sentitzen du. Hondarribia bezalako konfiantza daukan talde bat. Eta atzetik doanak badaki, hauei zorratzeko zer egin behar. Laugarren kalera, bai? Nola doa zen. Bueno, 100 metro. 9 segundo hanka egin du. Eta Donostiarari 3. Aurreko txandako garaileari 3. Luze zoragarria egin du Hondarribiak orain. Horein begira, patroiak hor barrutik nola kalkulatu behar duen, olatuak bultzat diezaioken. Erreferentziazko neurria balizara sartzeko ontzit erdi. Eta ze arrisku aurrekalarientzat eta olatuekin. Eala, 9 segundo, 3 traineruko errenta, Hondarribiak Urdaibairi, eta traineru bat Donostiarari aurreko txandako bizkorrena izan dena. Abisua Galderri. Oso seguru dure txarrean, bai. 15 eta 37, Donostiara baino bi gutxiago. Beira, une txarrean, atera du. Olatuak garran motz hori. Oso zabalaterako da Bermeo. Azkar utzi du azkaratek garran. Orain Ondarroa datu. Txarra, arozte girentzat. Oso txarra hori ere. Bigarren are, bai. Marka da, bero. Eta kabo pasa, rabestu gabe. Urdaibai 6 jarri segundoko atzera, zazpira hor. Bai. Kabok 31ko atzerapena. Kabo da, 3. ziabogan, 12 ontzien artean apalena. Segunduren bat errekuperatu dio Bermeoko kuadrilak Hondarribiri. 9 ibili da eta 6 jarri da. Orain 6, traineru bat Janor. Donostiara baino bi bizkorrago Hondarribia. Ea, azken luzean sartu gara. Popare garbia balitz, Mikel. Bai, baina ez da. Bestelako kontuan hori jateke, baina... Nivela, horixe. Oita mazazpi. 3 a Donostiarra. Sigue largo, Egia esan du. Bai. Giro! Beira, nola, hor patroiak eutxe egin behar du. Sigue acabando. Luze bado! Ara, Urdaibai beste segundo bat errekuperatu. Luze bado! 6 aspira, hortxe David. Baborrera joateko aukera ere, bai. Orain, Berrik. Kalea irabazi dio dagoeneko, Ea ba. Hondarribiak eskura du, baina tarte handiegirik gabe. 8 berriro diferentzia. Hor olatutxoa aldan bezala aprobetxatu eta... Urdaibai! 8 Urdaibai! Ara, informazioa bizko. Zailame! Ababorreko bandakoek ederki ikusten dute. Bai. Nondi da bilen, Bermeoko ontzila. Abisuaren bai, askotan tosta lagunari. Arriba! Hemen Bermeotarra! Ligari begira, hor bi segundotan Urdaibai puntu garrantzitsua dauka. Donostiarrarekin. Bai. Listos! Urdaibaik eta gainerako guztiek. Noski. Dale, Kolu! Andrés! Kolungari. Duenari eskatu behar. Asko daude. Zen motorra. Mantendu egiten dira 3 segundu horiek, Hain zuzen, Donostiarrak bigarren luzean bilatu du modua bizkorrago ibiltzeko, eta laugarrengoan, begira orain. Hondarribiak Donostiarrari 4. Eta Urdaibairi 6. Atzekaldetik Erne, Kabo orain Lekitxarra baino 4 segundu bizkorrago. Begira, Urdaibai badoa, Baborrera, laugarren kalearen bila, eta Hondarribiak bereari usten dio. Bai. Lehen ere hori egin du, eta hemen, bukaeran, estriborretik sartu du Hondarribia. Eta errekuperatuko du, hemen barruan segundu pare bat behintzat,
Bueno, Donostiarraren denborak ez ditu urruti Urdaibaik, Momentu honetan buruan Hondarribia eta konparaketan berdinduta Donostiarra eta Urdaibai. Urdaibai bostera da. Hor behin-behineko zelkapena. Orain horrela izango genuke liga. Urdaibai, bigarren Hondarribi, 2 puntura. Minutu zerdi falta, 5 segundo keitxo iruditzen tek, errekuperatzen. Lau, Mikel, Bai. Laura Urdaibai. Esperantzarekin jaldira bestaldera. Bai. Eta honek babes gehiago bai, baina arko latu, Arko latu izango du. Ea ba. Katu egiten du Aranberrik. Erritmoa zarrituta, 39 palan dagoeneko. Asko igota eta 4 segundo. Bigarren kokatu da Donostiarraren aurretik, zailkapenari begira, gaurko zailkapenari begira. Banderarako abantaila Hondarribiarena da. 4 segundu, 5 Urdaibairi, eta gunerik onenean sartu daia, Gunerik onenean Hondarribiarra. Hondarribi kampeon dio patroiak, Hondarribik Urdaibairi 4. Izugarrizko olatu bat, atzera begira natorrea olaturi badagoen, handia ez. Ez dio, iesik egingo. Hondarribia. Ama Guadalupekoarentzat Kaixabak banderaren 10. edizioa. Hemen da, berdeak Garaile. Bai Hondarribia. Eta ea Urdaibai. Argi foto finixa, 5. Bai, berdeotarrak. Eunenekotan Urdaibai momentuz Donostiarraren aurretik. 19 bideo finixarekin aztertu behar da hori. 20 eta 30 Hondarribia Garaile gaur hemen. Eta horrezko txandan 3. postuan Hondarrutarrak datoz. Atzo etxean irabazi eta gero hor da Antiguako ama. Hondarroa bai. Eta Kabo. Hemen dator Kabo bai. Eta Kabok Ares ere hobetu du. Aresen denbora ere hobetu du bukaera horretan. Lekitxarra gaur azken aurrekoa Ares, Kabo 10. Betik eta goitik ikusi. Hondarribia Garaile. Hondarribiarrentzat 5. Garaipena denboraldi honetan. Eta liga pilpilean ikusi. Posik, Joseba Munarriz bere mutilak zoriontzen, agurtzen. Ea eunenekoak zuzendu dituzte, Urdaibai nenal? Urdaibai 2, Donostiarra 3, eta nik uste dute bideo finixarekin errepasatuta daudela, horretan ari dira, esan nahi dute diferentzia mantentzen dela Bermeotarren alde 2. toki horretan, hala dirudi. 20, 80, Hondarribiaren denbora. Nola sartu zaion, bukeran, Horentxe aldatu dute Hondarribiarena. 20, 80, 74, eta baita ere, Urdaibai konfirmatuta, orain koska handiagoa, 74 eunen atera dizkio, Urdaibai Donostiarrari dirudienez, Urdaibai 2, Donostiarra 3 gaurko honetan, eta, bueno, puntu bat atera dio, Hondarribiak Urdaibairi, zailkapen nagusian 159rekin geratuko da Urdaibai, 156rekin Hondarribia, hemen zailkapenak. 20, 80, Garaile, Hondarribia, 2 Urdaibai, 5 segundora, Donostiarra, 6, Orio 14, Getaria 23, gero Santurtzi, Zierbena, Ondarroa, Kaiku, Cabo da Cruz, Ares eta Lekitxarra. Goazen lankideok zailkapen nagusiarekin, hauxe da taula. Urdaibai 159, 4 aldiz azkarrena, Hondarribiak 5 jardunalditan garaipena, 156. Donostiarrak 154, Oriok 129, gero Getaria, Getariak 5. postuari begira, errenta handi hartu du, 9 puntu Kaikuri. Gero Zierbena, Kabo 8, Ondarroa 9, Ondarroak arnaz hartu du, 9 puntu playoffeko tokira, Santurtzi irten eginda, playoffetik gora, 10, 5 puntu daude, Lekitxarrak 54, Santurtzi 59, Zuloan
oso larri, Ares 43rekin, mirari bat ez, 4 mirari beharko ditu 4 estropadetan, Aresek hortik jetxira automatikotik hanka egiteko. Bueno, herri ederra, Castro, arraungiro polita, eta estropada harrigarria gaurko honetan ere, Ibon Gaztañazpi. Hemen begira, posik Orbañanos prestatzailea, astea ez da txantxetakoa izan. Horra, Hondarribian, baina arantza hori ateratzeko modurik garaipen hau baliotsua da, aurrera Zaragandara. Bai, berari galdetuko diogu, ez da, Hondarribitarren entrenatzaileari, Mikel Orbañanosi, nola, igaro dan, astea, Hondarribi aldean? Bai, bueno, egia esan, etzan, entramo eharra izan lehenko asteburukoa, baina, bueno, jakin dugu buelta ematen, eta, bueno, burua hotz mantentzen, esan gendun, azkar genbiltzala, eta aldortatik genekin, berriz igualein eske horri izango ginala, eta alatxe izan da. Gaurkoan zorionak gure arraunariei, gehien bat ikusirik lehenko asteburun nola aterritza eskun gauzak, jakin dute burua hotz mantentzen, eta horitea, onak dialako, bai Joseba eta bai arraunarik. Eta eskerra asko eman, azte guztiontan animoko hitza jaso ditugun guztiri. Uste baino jarraitzaile gehiago ditugu, eta hona diseiatu digute gaina, eta guztio jentzako gaurko garaipena. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere, hitz egiteagatik, eta zorionak. Bale, eskerrik asko zara. Orbañanos prestatzailea, ikusi. Joseba, gustura. Patroia posik. Hogei tamar, 74, 5. garaipena Hondarribiarrentzat, eta, bueno, kirola horrelakoa da, ez? Gaur zaude goian, urrengoan hartzen duzu zaplastekoa, eta... Eutxitako pose ikusten da, Miguel, Bai. Eta oso gogorra pasa eta gero, erregulartasuna erakutsi behar da liga bat irabazteko, eta... Baina treneri honek, estropada denetan, baita lehengo igandean ere, zerbait erakutsi behar da, oso azkar dabil. Oso azkar dabil. Atzo ere bai. Horregatik dagoen lekuan, 2. Zarauzko atarian, 3 puntuko desabantailerekin. Eta errotazio gutxirekin gainera. Horrek balio gehiago ematen dio, berdek lortutakoari. Oraintxe, poliki hurbilduko dira denak, patroien zelkapenean gaur 12 puntu gorka Aranberrirentzat, Etxegoiene jarraitzen du hor lidertzan, 119rekin garbi, eta poliki hurbilduko dira saria jasotzera. Eta uste dut badugula denbora, liderra doa, Bermeotarra doaz, hain zuzen Aranberri jasoko du, alde batetik patroirik onena gaur bera izan da, baina Etxegoien da, patroien zelkapenean liderra, baina Oriotarrak joaten ari dira, ez dakit, behar bada banatuko zuten hori, une batez orain Bermeotarra doaz, eta Bermeotarrek jasoko dute, Euskolabel ligako liderrak duen elastiko hori burruka handia dago, 3 puntu gauza dauden bezala, badira, errenta polita da. Geroz eta estropada gutxiago falta dira liga bukatzeko, gaur 14. Ligari begira 6. Eta jetxirako auzia argitzeko eta playoffeko postua eta 4 estropada. Futbol entrenatzaileek nola esaten dute, irabazi ezin denean, beste irabazi ezin denean, empatia ez dela txarra. Bueno, gaur Gau Bizkaiak irabazi ezin, baina salbatu duen puntua Donostiarrarekin oso garrantzitsua, oso. Hor da, Gorka Aranberri bere elastikoarekin. Mutilei eskaini eta hauek txaloka lana egin dute eta eutxi lidertzari 159 puntu. Sendo urdei bai, 3 Hondarribiari eta 5 Donostiarrari. Badua ontzira berriz ere Gorka Aranberri eta Amunarriz jaunarekin dugu Zaragandara. Bai, pare batiz, egingo ditugu berarekin, bandera jasotzea joan aurretik, zorionak. Eskerrik asko. Nola zaudete? Ondo. Bai dela gila, lehengo iganden hartu nula, paliza hundila, jakinda nola juten ginean, diferentzia puntutan eta liga honetan. Pero bai dela gila, Hondarribiak antzenia beti estropa guztita jungela, alden obrene biltzera, garaipena bila, eta bira, azte honetan sariatu gara, eta bitako bat eman dugu itxea.
gaur egia esan eta baldintzak nola zeuden ikusita, ez zegoen erraza. Erraza, eta bai dela gila, arraunen oso ondo egiten dugu, eta egiten dugunean gure patxarakin eta gure konfiantzakin, ontzila oso askar biltzen dugu. Zoriona? Bai, eskerrik asko. Bukatu minolen bai, urkori bai, rekuperatzeko lehen mailen, eta gurekin egoteko lehen mailen, aber gure tostan dagoen lehen mailen. Bai, aurrela den, zoriona. Bale, mi esker. Amunarritzen hitzak eta kiroltasun eta kirolale legez bere kideari errekuperatzeko lehenbailen redondori. Bueno, hau da, Hondarribiaren garaipena eta bere alorbilduko dira bandera jasotzera, eta azken minutu hori ikusiko dugu orain berdeen azken txampa ikaragarria izan baita 55 paladatan amaitu dute gaurko estropada. ¡Ahí van aquí! ¡Va! ¡Giro! ¡Va! ¡Arrastra! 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 ¡Pues se nos llama campeón! ¡Sigue! ¡Va! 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 ¡Segui, segui! ¡Sigue! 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 ¡Es venir, hostia! ¡Síguele! ¡Va! ¡Va! ¡Fuera! Uria, bai horixe. Bai. Zuena. Hori jarduna, Bai. Hori jarduna. Isilik, Mikel. Hori jarduna. Josebak zer esan duen, geure arraunketa patxararekin ateratzen dutenean, garantia bada untzi hau. Konfiantza izugarria dute. Oso landua dago arraunketa hori. Besteek ere egiten dute lana jakina, baina oso bizkor nabigatzen du. Eta Urdaibaik egin du berea burruka eta puntua jan. Hor Donostiarrari bukaera horretan 74 bai, baina puntu baliotsu bada. Agian liga erabakiko duen puntua izan zitekeen hori, ez? Bate daki. Eta gero, azkeneko luzean erakutsi du beste puntu Urdaibaik duen zera hori, ez da alegia. Nik uste dut, ez dakit patio gehien nor daukan, ez dakigu, baina erakutsi du gaitasun hori azkeneko luzean eta Hondarribia bezalako goi-mailako talde bati 3-4 segundo jateko. Lekeition ere egin zuen, gero bandera 12 batik Hondarribiak eraman zuenean, hori badu Urdaibaik. Joseba Amunarriz. Azte txarra pasako zuen personalak ere. Baino, patroia maniobra horrekin eta ateratzen denean, patroia beti denen begiradapean, denen jomugan eta abar. Patroia eta aurrekalaria, baina zuk egindako elkarrizketan gainera nola azpimarratu zuen, Gontzalo Karria honek maniobra denen lana da, bai egia dio, baina beti patroiaren erantzukizuna handia da, eta aurrekalariaren ere hortxe dago. Aste honetan zenbat jendek, zenbat lagunek galdetu ote digun. Norena da kulpa, hitz horrek, kulpa, espata, kulpaten zera horixe, Hemen da! Bandera hau, Kaixabak bandera! Hor astintzen pozik, nola Espabadiolara jaunaren eskutik jaso eta gero, Kaixabak bandera, Joseba Amunarrizen eskutan. Hondarribiak, 5. aldiz lortu du hau. 2014, 15, 16, 21 eta 22. Beste guztiek bat irabazi dute. Kaiku, Koriok, Urdaibaik, Zirbenak eta Donostiarrak. Beraz, badute lotura berezia. Kaixabak banderarekin Hondarribiko arraun elkartean. Bueno, liga bizi-bizirik Zarauzko Ikurriña aurrengo asteburuan. Bi jardunalditara, igandeko txanda larunbatekoarekin antolatuko da, eta gero hortik aurreraia sailkapen nagusiarekin. Galizian, bai Arezen eta baita ere Boiro. Gora arraunak, zorionak Hondarribia, hori garaipena, hori distira, gaurko honetan hemen Kantabrian, Castro Urdialesen. Urdaibaik jarraitzen du lidertzan.
Eta 3 puntu daude bien artean, eta hurbil da. Podiumeko 3. koska horretan Donostiarra ere bai. Erakutsi du gaur ere Donostiarrak, Bai, erakutsi du, maila handia dagoela hor. Badoaz orain Kai aldera, eta gu gure hausnarketa egitera lehenengoz, haizeari buruzko gora berak, hauek neurtzen ditugu, itsasoan gertatzen dena, saiatzen gara neurtzen baita ere, baina eraginak eta horiek momentuz ezin ditugu nahi bezala neurtu, baina haizearena hobexea gaulen txandan, ikusi, beti 20 gora, hori da aurrenengoa. Lehen txandan 23,5 bataz bestekoa. Orain bigarren txandan 21,6koa ikusten da 3. da 4. luzean. Nahiko berdin, nahiko egonkor. Azpitik, aurreko txandarekin konparatuz, azpitik. Eta orain ohorezko txandan gertatutakoa. Nahiko egonkor hau ere. Bigarrengoaren tankerakoa. Eta bataz bestekoa berbera, 21,6. Bigarren txanda eta 3. txandan. Lehenengoan, orokorrean pixka bat goiti haizea. Eta ikusi behar da gero, haizearen eragin hori espaita uniformea, ez dago hor berdintasuna, hor gora, bera, segun ze momentutan. Irudipena daukat, ekarri aldia sartu dela, ura buelta eman baino lehentxeago, pixka bat lehentxeago, ordu bat amak baino lehentxeago. Lehen txandakoak, baldintzak kaskarragotan ibili direla. Bueno, orain ohorezko txandako ontzien norabide biak aztertuko ditugu, eta bien bitartean ikusi, Hondarribiaren jarraitzaileak, haien mutilei txalo sorta eskaintzen, eta azkenean beti biltzen da, hemen bertatik bertara jendea ere estropada jarraitzeko, eta posik, berdeak, lan ederra egin dute gaur hemen, eta igandean irabazteak beti ekartzen du poxa eta urremazterako bultzada, ez? Guazen norabidekin, ea ba, hor dira Hondarribiarrak, eta hemen datuak. Lehenengo luzean. Alik eta zuzenen. Begira, Gaurko giroarekin ez da bateri erraza horrela ematea, Ez. Ondarroak gehiago eraman du, begira nola eraman duen Ondarroa. Pixka bat gehiago ireki eta maniobrari begira gero. Bueno, bazen bigarren luzera. Nola bilatu duen babesa, hemen babesa bukaeran, baita bigarren kaletik ere. Lehenagotik eta horregin dio aberia pixkat, Ondarroa zuzen. Ondarroa zuzen. Kabo ere bai. Eta kabo, bai. Bueno, Brankaz eginiko lana orain 3. Bukaeran pixka batera mandu, egia esan. Bai, zuzentxeago. Baborrera jo du, Ondarroak ere bai, propio kalkulatzeko, kero eraman egingo nahik eta Ondarroa eraman egin du, hor pixka bat. Bai. Kabo oso ondo. Eta Ziaboga ostean, azken luze hause. Nola bilatu duen Mikel Bukeran, beti hortxe horren bila. Eta hau. Eta hor jandizkio, lau 5 segundo, maniobra horrekin jandizkio. Urdaibek Hondarribia. Hortan, Urdaibai, bai entenatzailea, eta baita patroia ere ausartak dira. Ibai Zabalen ere saiatu ziren, eta bai. Lekeition ere bai. Bai, saiatu. Zirte osart. Ondarroa ere bai. Begira Ondarroa. Metro gehiago eginda. Estropaderengoaren azken ertzera joan da. Bueno. Eta kabo gutxiago. Kabo gutxiago. Ondarroak eta zera. Baina hemen hausnarketa da. Bermeok metro gehiago eginda. Metro gehiago egin. Eta denbora irabazi. Metro gehiago eta azkarrago. Bueno. Hori badakigu. Itxasoan gertatzen dela, berezitasuna dela, eta liga bizi-bizi, liga pilpilean, Ibon Gaztainazpi jauna, eta alde batetik hau pilpilean, Zarozko Ikurriñaren atarian. Bestetik patroien zelkapenean, Etxegoienek, 119, Unase Izagirre 84, Duarte 3, gero Gorka Aranberri, Goikoetxea eta Amunarriz, Arkaiz Diaz ere bai jarraian 7. Gogoratu, aurten egun bakoitzean 12 puntutik bera banatzen direla, bai noski emakumeetan 4 puntutik bera, baina gizonezkoen lehiari dagokionez guztiek dute, eta ez klubarentzat baizik eta patroiarentzat. Klubate 2 patroi jartzen baditu, bakoitzak bere puntua bilduko ditu liga amaieran. Eta hor Etxegoienek hartutako errenta benetan handia da,
Askoz ez ere argiago dago, patroien zelkapena, Eskola Beligara eri begira zelkapen nagusia baina. Nola nahi ere, Mikel, pasaden astean ere esan genuen, nik aurten saiakera bat izan da, patroirik onenaren saria, nolabait irizpide hori, nolabait findu eta sinesgarritasuna irabazteko, niri inondik ere, enau betetzen, enau konbentzitzen, irizpide honek, borondaterik onenarekin ekarri dutena, besteak beste, aintzat hartzen ez duelako, patroi batek egin dezaken kalearen defentsa, ontziare nola gogortzen duen, olatuak hartzen dituen edo ez, pasaden astean ere esan genuen, eta baliatu nahi dut, horretarako ere. Eta zelkapenari begira, zer esango du, Goitik, Urdaibai, Hondarribia eta Donostiarra 5 puntutan, onena falta denean, Zarautzen atarian eta 6 estropadaren faltan, konturatzerako alegia hau badoala eta azken erenean sartu garela. Ederki, errepasa dezagun, azken agurraren garaiare Laister hurbilduko da, gaur egun albistegia ate joka dugulako, kideak hortxe prest azken orduko albisteekin, baina gogoratu gaur matematikoki emakumeen Euskotren Liga Oriok irabazia duela. Zarauzko Ikurriña falta da, puntu garrantzitsuak izango dira hor jokoan, baina garaipena hortxe da. Eta harrera berezia izango dute gaur arratsaldean herrian, herriko plaza nagusian udaletxe aurrean Orioko emakumeek izugarrizko garaipena da haientzat, eta oraindikan azken 2 estropadak falta dira Euskotren Liga bukatzeko, Zarautzen izango dira urrengo asteburuan. Eta emakumeena argituta dago, ez ordea gizonezkoena, emoziorik ez dugu falta, benetan estropada handiak ikusi ditugu, eta datorrenak ere Ibon Gaztañazpi bikainak izango dira. Nik uste dut datorrena Zarauzkoa dela, eta banderarik preziatuena, eta arraun denboraldiak, traineru denboraldiak, goia kontxarekin jotzen du, ligak nabarmen, Zarautzen, titular handi bat, urteko titular handi bat, gaur, sortu dena, Oriok Euskotren Liga irabazi du, harrera izango da, 8etan, zorionak noski, Oriotarrei, eta bestetik, nabarmendu nahiko nuke, Hondarribiatarrek, batez ere pasaren azteko arantza handi hori, bere osotasunan ez dakit, baina puska eder batean atera dutela, eta liga bizi-bizirik daukagula. Eta betik, Lekitxarrarentzat, asteburu, beltza, Mikel. Gordina benetan. Ezin beltzagoa, Lekitxarrarentzat. Dudarik gabe, Santurtzi irten da momentuz playoffeko tokitik, eta beltza Lekitxarrentzat, eta batipat Galiziarrentzat, Aresekoentzat. Trainerua aldatu, saiatu dira, baina ez dute asmatu, oraindikan Zarautzen 2 estropada, Galizian beste 2, baina zuloan dira, eta mirari batez, 4 mirari beharko dituzte hortik irtetzeko. Sara Gandara, zure azken hausnarketa eta agurra mesedez, aurrera. Itsasoan segitzen dugula, eta bakarrik gelditu garela askotan gertatzen zaigun bezala. Duela 10 minutu, hemen, ontzi asko zeuden, traineru asko, epaiak, eta orain ez dago inor. Ez eta Don Luis Moile horretan ere, jende dena joan da, suposatze dute, igandeaz gozatzera orain, pintxo batzuk hartu, eta ospatu beharrekoak ospatu. Hondartzan ere jende gutxi, izan ere gaur hondartza girorik ez dago. Zorionak Orioko neskei, liga irabazi dutelako, zorionak Hondarribitarrei, eta hemen, dena joan dira bai, baina irtera buiak hemen daude bihar kae bat ligako estropada dagoelako, Mikel. Ederki, bihar izango da hori, bai, estropada arratsaldean izango dute hemen. Gaztañazpi jauna, bukatu dugu, indarrak hartu, datorren asteburuan Zarauzko Ikurriña jokoan. Beharko ditugu, gogotxu gongo gara, lehia bezala. Hori da. Ederki, eskerrik asko guztioi, irudirik onenekin bagoaz. Gora traineru estropadak, eta ondo bizi.